etxebizitzen presizuak eta eskaintza txikina dira Lekitxoko gaztien emantzipazioen traba handizena. Langabetuentzat prestakuntzia itxeko garraizorako diru laguntzak emongo dira. Gaztientzako ikastaro barrizak eskainiko ditu kiroldegizak udaberri honetan. Asteburu honetan, kultur eta kirol ekintzak eukiko doguz Lekitxon. Astebururako giro atsegina eta temperatura epelak. Oindala hilabete batzuk, udalak 18 eta 34 urte bitxarteko gaztientzat emantzipazio plana eneban Lekitxoko gaztien egoeria hurbilagotik ezagutzeko. Guztira 420 inkesta egin zirian, horretatik 300 emantzipatu barik dagozen gaztiak eta 120 emantzipatutakoak. Ataratako datuen arabera, adintarte horretako gaztien 28,8% bakarrik dago emantzipatuta, baina 23tik gorakuen artean 142 igoten da kopurua. Aipagarria da Lekitxoko etxebizitzen 140 ez dizela etxebizitza nagusizak. Oporretarako edo urteko sasoi batzutan bakarrik erabiltzen dira gehienak, eta batzuk utzik dagoz urte osoan zihar. Ondorioz, alokairurako zein salmentarako eskaintzia oso txikina danez, presizuak oso altuak dira Bizkaiko zein Euskal Autonomi Erkidegoko beste zonalde batzugaz aldaratuta. Horrez gain, emantzipazio txostenaren arabera, ondorioztatzen da Lekitxorako epe laburrian 40 eta 60 etxebizitza biharko ziriala. Udalen planen artean dago, hurrengo urtietan, gaztientzako 60 etxebizitza itxia telefonikako eraikinaren eremuan. Eskualdian emoten dan, langabetuentzako prestakuntza gehiena, markina semenen emoten da eta baitza ondarrun be. Kasu batzutan, ezinezkoa izaten da pertsona batzuntzat bertaratzia garraizua ordaintzeko baliabiderik ez daukelako. Horretan laguntzeko asmoz, Lekitxoko udalak garraizo publikoa ordaintzeko diru laguntzia eskainiko dotze Lekitxon erroldatuta dagozen langabetuari. Helburua, lanpostu bat lortu edo formakuntza hobetzeko ikastaroetan parte hartzia erraztia da, kasu batzuetan pertsona horren gizarteratzian be lagunduta. Diruz lagunduko dirazen ikastaruak ziurtagiri profesionala lortzeko unitatiak izan beharko dira gitxienez, lanbide bateri lotutakoak eta ikastarua 2022an eindakua izan beharko da. Informazio gehiago udaletxeko bulego orokorrian eta legeitio.eus orrialdean. Lekitxoko kiroldegizak udaberri gaztea programia aurkeztu dau. Apirilaren 11tik 22 bitxartian, gaztientzako ikastaro berezizak antolatuko dira, gaztiak kirol ezberdinak ezagutzeko eta horretara hurbiltzeko. Patinagia, hip-hop eta funky ikastaruen kasuan, adibidez, kiroldegiko abonatuak presizo merkiaua eukiko dabe. Bestalde, terreixa edo esekidura entrenamenduak eta kirol egokitzuen jardunaldizak guztiz debalde izango dira. Honetan parte hartzeko emon izena kiroldegizan. Animatu zaitzez. Zapatu honetan planetien ordua ospatzen da. Arratzaldeko 8 txartitzetatik 9 txartitzetara bitxartian, naturiagaz daukagun konpromisua eta klima aldaketiari irtenbidea topateko alde gagozela erakusteko momentua izango da. Hori holan, ordu betian, udaletxeko, kulturretxeko, plazako, parkietako eta portuko argiteritza amata ingo da ekimenagaz bat etxeko. Bestalde, gogoratu, domekan ordu aldaketia dagola. Goizaldeko ordu bizetan 3 izango dira. Hau da, ordu bat aurreratu biharko dugu erlojuak. Asteburura begira, hainbat kultur eta kirol proposatzen dotzuegu. Martxuaren 8ko ekimenari jarraipena emoteko, zapatu honetan, martxuak 26,
Feminismoa eta literaturia batzen dabezen tertulia eukiko dugu kulturretxian goizeko 11:00 Zapatuan be, etorkizuna dantza taldien, inude eta hartzainen kalejiria egongo da, eguerdiko 12:00 trinketetik hasitza. Arratzaldian, Aitzitatxiki elkartien eskutik, Volante baten historia pelikulien, proiektzioa eingo da arratzaldeko 6:00 kulturretxian. Geliten dena da bi aurkitzea. Bai, aurkituko dugu, noiz goazen berriz ere, eta, aurkituko dugu, bai? Domekan, beteranuen eskuz binakako txapelketien final handiz eukiko dugu trinketian. Goizeko 9 txardizetatik aurrera, 3., 4., 5. eta 6. postuak jokatuko dira, eta eguerdiko 12:00 final handiza. No hay nada más imprevisible que un político sin muertos en el armario. Siempre hay alguien que sabe algo. ¿Tienes algo bueno que me quieras contar? La verdad. Kodigo Emperador. Juanek zerbitzu sekretuentzat lan egiten du. Arma trafikuan parte hartzen duen bikote baten txaleterako sarbidea izateko Wendyren gana hurbilduko da. Etxean bizi den laguntzaile Filipinarraren gana. Aldi berean, Juanek beste lan ez ofizial batzuk ere egiten ditu herrialdeko eliterik boteretsuenen interesak babesteko. Orain, Angel Gonzálezengan jarri dituzte begiak, itxuraz anodinoa den politikari batengan, zeinaren trapu ziginak, Marta aktore ezagun baten alabaren laguntzarekin bilatu edo asmatu beharko dituen. Todos tenemos algún deseo. Busca el suyo. Una cosa es buscar mierda y otra tirársela encima. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Gaur, goizian, girua nahiko argiza izan da. Egunak aurrera einala, hegoaldetik odeizak sartu dira eta izan leike gabaz euri apur bat eitxia. Bizar, hasieran odei batzuk eukiko doguz. Arratzaldian, giruak argitzera ingo dau, eta orokorrian erdi mailako odeizak eta goi odeizak gaienduko dira. Temperatura maksimuak igo egingo dira. Zapatuan, erdi mailako odeizak eta goi odeizak eukiko duguzen arren, girua orokorrian argiza izango da. Temperatura maksimuetan ez da aldaketa handirik emongo, baina minimuak apur bat bajatuko dira. Domekan giro eguzkitsua espero dugu. Zeruan izan leike goi odeiren bat agertzia, baina zerua garbi mantenduko da. Temperatura maksimuak gora ingo dabe eta minimuak bera. Hurrengo astia giro lehorra gazasiko dugu, baina zeruan goi odei asko eukiko duguz. Temperaturak epelak izango dira martitzenera arte. Guazen argazkizakin. Ziprik, Paskuala Baroa goi odeizakin tapata bidali dau. Florrandoinek Estratus izeneko odeitza hau garraitzirlatik. Amaitzeko, Inigo Kaltzakortak egun senti ederrau bidali dau. Badoia segunak luzatzen eta oin ordu aldaketiagaz gehiago nabaritzuko dugu. Beste barik, asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.